Bigarren etapa honetan, nik Eibarren bi etapa bizi ditut, lehenengo 5 urteko etapa bat eta gero azkenengo 5 urtetako bigarren etapa. Eta bigarren etapa honetan, bigarren denboralditik aurrera aukera eman zidaten edo taldeko kapitaina izateko. Orduan bai taldeko erabaki bat eta baita entrenadorian erabaki bat izan zen. Guk genukan kapitainak futbola ustezun eta hortik azaldu zen nire aukera edo kapitaina izateko. Egia esan niretzako olako talde baten kapitaina izatea oso ilusionantia izan da. Horre dakarrenak lan badakar, baina gisa da gero beste bizipen batzuk ematen dizkizula. Eta egia esan eskertzekoa da zuan konfiantzia jartzea olako talde batek eta baita bere entrenatzaileak. Azkenian kapitain izatea ez da bakarrik brazaletia eramatea, baizik eta taldean dinamikak aurrera ataratzea, taldea hain ondo ez da honean saiatzea taldea animatzen, taldea berriro aurrera ataratzen, partidu saiak etortzen dianean bai, partidu horrek aurrera ataratzea zure eskube on daiteke. Eta egia esan da lan badakarren zerbait da, baina gustoz hartzen dezuna. Eta egia esan talde honetan jende asko dago, bakoitza bere ohiturak eta bere dinamikekin, baina egia da nahiko errez jarri dutela beti. Eta Eibar bezalako talde bateko kapitaina izateak ez da bakarrik zelaian, baizik eta gero aldageletan, entrenamendutan eta zelaitik kanpo beste ardura batzuk ere badator berakin. Baina egia esan niretzako plazer bat izan da eta guztiz eskertzekoa lehenengo urte hortan nigan konfiantzun taldea eta entrenatzailean. Talde hortatik handikan jendia jarraitzen du, jokatzen lehenengo taldean eta batzuk bigarren taldean. Eta egia esan gaur arte emandako aukera hori guztiz eskertzekoa.